Kaixo, goazen taldea. Bueno, ni Uxu Zabaleta naiz, Legazpikoa naiz eta 21 urte ditut. Gaur egun Mondragon Unibertsitatean ikasten dut lehen hezkuntzako gradua. Jada laugarren mailan nago eta aurten bukatuko dut. Eta horretaz gain, zumbako eta aerobikeko monitorea ere banaiz. Eta duela 2 urte erabaki nuen monitore izatea, txiki-txikitatik asko gustatu izan zaitelako musika eta dantza egitea. Eta, uste dela nire barneak usteko erabiltzen duten modua, hobi bat, eta esan nuke nire hobi gustukoenetako bat dela. Eta, ze pertsonaiarekin identifikatzen naizen goazenekoa, esango nuke gehien bat Elirekin identifikatzen naizela, ze naiz eta Elik baduken alderdi zurrun edo zorrotz hori, uste dut, gero askotan ikusten zaiola bihotzoneko neska dela, ez zaizkiola injustiziak gustatzen, eta bere lagunen laguna dela, eta alderdi horretatik asko identifikatzen naiz berarekin. Naiz eta ez dan bere pertsonaia osotasunean, alderdi horrekin identifikatzen naiz. Eta, zergatik nahi goazenen parte hartu, bi arrazoi nagusi ditut. Batetik, uste dut goazen oso lotuta daula musika eta dantzari, eta niri izugarri gustatzen zait, eta uste dut goazen dara nire neurrira indako telesai bat. Eta bigarren arrazioa da, txiki-txikitatik nire ametsa izan dalako proiektu baten parte hartzea, pelikula baten edo telesai baten, eta uste dut bi gauza kontun hartuta aukera ezin hobea dela goazeneko partaide edo izateko, ez? Eta, aurkezpen txiki hau eta gero, lehenengo abestuko izuet nahi duzunerako kanta, nahiz ez da nire trebetasun honena, uste dut ez naizela bat ere gaizki moldatzen, eta gero, indet koreografia bat, bi abesten arteko koreografia txiki bat, biak elkartu ditut, eta, kantak die Holding Me bat, eta Don't Give Up On Me. Eta, hau esan da, abesten hasiko naiz. Urrezko gauaren itxasotik, nabigatzen duzu naufragoen olekin, jositako ontzian izurde urdinen doinuek, kantu hau dakarte ta izarren begi guztiek, zure ganan aramaten. Hain polita izan da baina, bukatu eginda, gure bizitzak bat ziren, berriro bidira, naizta jakin une hauek, gogorak direla, sinisten dutzu eta ni, lagun izan gaitezkela. Bizipenengatik, eskerrik asko, pozik bizi izan naizelako, irria ez dadia, bilakatu malko, hemen duzu lagun bat, nahi duzunerako. Eta, behin hau kantauta, orain dantzari ekingo diot. I don't play no
Bueno, hau izan da dena, espero dut gustatu izana eta zuekin laster elkartzea. Eta, bueno, musu bat, eta laster arte.